Bueno, berezi hau zuen zatenentzat, baina baita ere eskaini nahi diet euskal preso politikoei eta iheslariei, eta baita ere, esperientzia horretatik pasataia kanpoan zaituztegun guztioi. Iala izkurdenak etxeritu. Agurrik beroena eman diezaiogun lehenbizi Gerizondoni urteroko bisita hau hasi dezagun dantzaz. Dantza ikusgarri batekin, hori bai gaur, ez dakipa, lokatza hontan posible izango denez, alde zuen moduan, baino zuen esku, mutxiko alaiak, amaiur taldea, dantzariak, musikariak, aurrera nahi duzuenean. Badakizu urtero gai bat jorratu izan dugula eta urtean ere ala izan da, ez da salbuespen izan. 3 egunez behintzat, hainbat hitzaldi, hainbat mailenguruan hainbat kontu interesgarri entzun ditugu. Biharko Euskal Herria noragoaz galdera egiten genuen, badakigu 3 egunez argitzea ezinezkoa dela, zaila dela, erakundeak ere gurekin ditugula. Ia, marka hori badu, 20. urte urren honek, eta lekukotasuna bere hitzez Mertxe Aizpuruak emango digu, Udalbiltzako lehendakaria bera. Zatoz ona, Mertxe? 20 urte bete dituzue, senidetze honekin, urruña eta segura senidetzuta daudela. Benetan, garrantzia handia duen zerbait egiten ari zaretela esatera etorri gara, eta gure eskertza ere eta rekonozimendua ematera. Azken finean, ben komentatu diaten bezala, ia kasualidadez hasitako harreman bat, erabat mantentzea, hainbat urtetan mantentzea, 20 urtetan mantentzea izugarrizko meritua duen zerbait da, eta batzutan, ez bazaigu iruditzen ere, horrelako ekimenak izugarrizko garrantzia dute Euskal Herria eraikitzen juteko. Segurako herri honetan bildu garen udal hautetsiok ondoko hau adierazi nahi dugu. Heldu da Euskal Herriko lurralde desberdinen artean lortu den lankidetza eta kohesioari dimentsio instituzionala emateko garaia. Iparra hegoak mugaz gaindi lortu duen adiskidetasuna irudikatzen duen Gereziondoa babestea hautetsioi ere badagokigu. Ordezkari garen herrietan egunero zuhaitz hori ureztatuz lortu dezakegu. Azken 20 urte hauetan, urtez urte indartzen joan den eta gaur hemen biltzen gaituen elkartasun eta kohesioa eredutzat hartuz, segurako udalak eta bertara hurbildu garen alkate eta udal hautetsiok distantziak eta mugak gainditzen dituen Euskal Herria eraikitzeko bidean laguntzea gure esku dela azpimarratu nahi dugu. Ordezkatzen ditugun Euskal Herriko lurralde ezberdinen arteko harremanak sendotzea, gure kultura, nortasuna eta hizkuntza garatzea guztion zeregina da. Jose Mari Telleria, artista, segurarra. Pintura bat esplikatzea oso zaila da, baina alegituko naiz zerbait esaten. Paretzago pintatzeko eskatu zidatenen, nahi
nola azkeneko urteetan musika eta pinturan arteko erlazioa aztertzen ari naizen, abesti bat pintatzeko ideia etorri zitzaidan, baina Gerizandoko abesti getzeon. Orduan, oindala 10 bat urte segura hiribildu sortu zaneko 750 urte bete zienen, udaletxeek eskatu ziren kantu bat pintatu dut. Gerezien denbora kanta. Guamiak taldea. Bueno, gerezi hau zuen zatenentzat, baina baita ere eskaini nahi diet euskal preso politikoei eta iheslariei, eta baita ere, esperientzia horretatik pasataia kanpoan zaituztegun guztioi. Iala izkorrenak etxentu.
Thank you.